Ostiral on guztioi, Nafarroko gobernuak taser pistolak foruzaingoan erabiltzea onartu du. Ostiral honetan onartu den araudi aldaketa dela eta gutxinaka Nafarroko komisaldegietan banatuko dira pistolak. Nazio Batuen Erakundeak Estatu Espainiarra interpelatu du jasotako 5.379 tortura kasuak ez ikertzeagatik. Tortura sekretu ofizialaren legea eta 1977ko amnistia legea izan dituzte hizpide, besteak beste Nazio Batuen Erakundearen giza eskubideen batzordean. Giza eskubideen Euskal Herriko behatokiaren txostenean oinarrituta batzordekideek galderak egin dizkiote Espainiari. Gasteizko lorezainek 100 egun bete dituzte greban, manifestazioa egin dute gaur arratsaldean hitzarmen propioa eta lan hobekuntzak aldarrikatzeko. Etxegabetzeen gorakada dela eta agerraldi egin du gaur Bilbon EH Bilduk. Bilboko udal protokoloa berrikustea eskatu dute. Bilboko etxegabetzeak neurriz kanpo ugaritu direla eta gaur egun indarrean dagoen protokoloa jada ez dela baliozkoa iritzita, etxegabetzeen aurkako udal protokoloa berrikusteko prozesua abiatzea eskatu du EH Bilduk. Duela 10 urteko etxegabetzeen izaerarekin alderatuz, egoerak eta profilak asko aldatu direla ohartarazi dute. Kopuruaren nabarmen hazi da. 2013an 21 eskaera jaso ziren eta 2024an berriz 253. Gaineratu dutenez, hazkunde horrek biztanleriaren zabalago eragiten die, gero eta baldintza sozioekonomiko desberdinagoekin. Era berean zehaztu dute emandako datuak ez direla hiriaren errealitatearen isla, astero etxegabetzeak izaten direla adierazi dute gehienak isileak direnak. Etxegabetze isilak. Zer dira hoiek? Etxegabetze isilak dira alokairu erregimenean bizi diren familiak eta etxegabetze ondoren beste alokairuetara pasako direnak. Baina askoz ere egoera prekarioetan. Hau da, txabolismo vertikala moduan ezagutzen dena. Bozeramaiek salatu dutenez, eremu publikoan ere gauzatzen dira etxegabetzeak. Azken bilabeteetan Bilboko udal etxebizitzak, Bizkaiko Foru Aldundiak eta Alokabidek etxebizitzetatik familia zaurgarriak etxegabetu eta Bilboko ostatu pribatuetan birlokatu dituztela adierazi dute. Era berean Bilbon etxebizitza bat eskuratzeko zerrendak hilero gora egiten duela gogoratu dute. Eskaera altuaren aurrean negozioa egiten duten mafiak sortzen direla salatu dute. Egoera honen aurrean mafiak esartzen dira Bilbon eta negozioa egiten dute. Nola egiten dute negozioa? Kontraturik gabeko gelen azpiharremenduaren bitartez edo baita ere egoera erregularrean dauden higiezinen lagapenaren bidez. Aldez aurretik noski gehiegizko kopuruak eskatuz. Eta hau noski abusuzko praktika bada eta administrazioak ere honen aurrean zerbait egin behar du. Esandakoak kontuan izanik udal baliabideak nahikoak ez direla adierazi dute eta gaur egungo protokoloa aldatzeko garaia dela. Azterketa horrek guztira 6 helburu izan behar dituela identifikatu dute. Bilboko diagnostikoa egitea, arazoa azkar detektatzeko mekanismoak hobetzea, etxegabetze egoeran dauden pertsonei laguntzea, kaleratzeetan kolektibo zaurgarrienei bereziki adingabeen familiei babesa ematea, erakundeekin koordinazioa hobetzea eta azkenik egun dauden baliabideak berrezartzea. Egoera larria eta konplexua dela aitortu dute eta laguntzeko eta neurriak hartzeko eskua luzatu dute. Oporrak bakean ekimenean aurreikusita zeuden hegaldiak birprogramatu dituztela jakinarazi du Fronte Polisarioaren ordezkaritzak. Oporrak bakean ekimenean aurreikusita zeuden adingabe Sahararren hegaldiak birprogramatu dituela iragarri du Fronte Polisarioaren ordezkaritzak, hoiek ostegunean bertan bera utzi ostean. Azaldu dutenez, horren arrazoia administrazio arazoak izan dira. Hasiera batean pasaden astelehenean heldu behar ziren Euskal Herrira. Oporrak bakean ekimenaren parte den Itziar Goienetxeak azaldu du adingabeak astebete egon direla 50 gradutan eta area besterik ez dagoen kanpamendu batzuetan, baina zorionez jakinarazi du dagoeneko bisak onartu dituztela eta lanean ari direla hegaldiak ahalik eta lasterren Euskal Herrira ateratzeko. Orain dela astebetez jaitsi ginen Euskal Herritik 6 kide,
gure helburua zen Oporra Bakea programaren barruan haurrak hartu eta Euskal Herriratzeko. Bi hegazkin atera behar ziren, baina esan behar dugu goian behiak gelditu zirela. Ekimen honen helburua Algeriako Tinduf probintzian dauden errefusiatu sahararren kanpalekuetatik datozen adingabeak aldi baterako hartzea da. Azken 15 urteetako datuei erreparatu, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 4.587 adin txikiko izan dira Oporrak Bakean programan parte hartu dutenak. Aurreko udan 188 aurrek izan zuten Euskal Autonomia Erkidegora etortzeko aukera. Bertan dauden harrera familiei esker, 2023an berriz 183. Etxebizitzaren gaiari berriro helduz Gasteiz eremu tentsionatu izendatzeko eskatu du udalak. Gasteiz tentsio handiko eremu izendatzeko eskatu dio udalak Eusko Jaurlaritzari. Behin eskaera egin ondoren tramitazioak bere bidea hasiko du eta Eusko Jaurlaritzak eskaera aztertu beharko du. Horren ostean prozedura hasteko agindua eman eta 20 eguneko alegazio tartea irekiko da. Eskaera onartuko balitz indarrean sartuko litzateke datozen 3 urteetarako. Hala ere, neurri horrek ez luke eragina izango udalerri osoan, izan ere landa eremuaren zati bat eskaeratik kanpo geratuko litzateke, baina toki erakunde txikiak bai barne hartuko lituzkela. Hoien artean daude Abetxuko, Aretxabaleta, Armentia, Betoñu, Eariali eta Gardelegi. Gauzak horrela, tentsio handiko eremuak biztanleriaren 87,82 bizi den eremua hartuko luke. Hiri bat tentsio handiko eremu izendatzeko ezinbesteko baldintza bertan bizi diren pertsonek euren diru-sarreren 30% baino gehiago hipoteka edo alokairua ordaintzen gastatzea da. Gasteizen 30,6 gastatzen da. Horretaz gain, hiriburuan alokairu zein salerosten diren etxebizitzen prezioek legeak ezartzen duen kopuruaren gainetik egin dute gora. Beraz, Gasteizek baldintza guztiak betetzen ditu tentsio handiko eremua bihurtzeko. Hiria hala izendatua izateko, beharrezkoa da Arabako Foru Aldundiak Eustaten datuetan oinarrituta erreferentziazko prezioen indizea argitaratzea. Neurri horrek lehen aldiz alokatzen diren etxebizitza edo azken 5 urteetan merkaturatu diren etxebizitzei eragingo die. Nazio Batuen Erakundeko Palestinarako relatore Francesca Albanesek CAF enpresa gipuzkoarrak Jerusalemgo tranbiaren proiektuan parte hartu izana gaitzetsi du. Horren harira Amnistia Internazionalak proiektua bertan bera uzteko eskatu dio CAFi. Nazio Batuen Erakundearen Palestinarako errelatore Francesca Albanesek CAF enpresa gipuzkoarrak Jerusalemgo tranbiaren proiektuan parte hartu izana gaitzetsi du. Era berean, salatu du genozidioaren onuradun direla teknologiaren, bankuen edo armamentuen sektoretako multinazionalak. Horien artean dago CAF, Jerusalemgo tranbia arinaren linea gorria mantentzeko eta handitzeko proiektuan eta linea berde berriaren eraikuntzan hartu baitu parte. Nazio Batuen Erakundeko Palestinarako errelatorearen arabera, linea horren helburua koloniak ezartzea eta zabaltzea eta Israelekin lotzea da, palestinarrak alde batera utzita. There is a prima facie responsibility on every state and corporate entity to completely abstain from or end their relationship with this economy of the occupation, especially as it has transformed into an economy of genocide. Bada, Nazio Batuen Erakundeko errelatoreak txosten batean konpainia gipuzkoarra seinalatu ondoren, Amnistia Internazionalak Jerusalemgo tranbia arinaren proiektua bertan bera uzteko eskatu dio CAFi. Ildo horretan, Espainiako eta Jaurlaritzako gobernuei eskatu die ebalua ditzatela Gipuzkoako CAF enpresak Israelen legez kanpoko jokabidearekin dituen loturak eta aktibatu ditzatela neurriak enpresa horrek Palestinaren legez kanpoko okupazioan laguntzea galarazteko. Amnistia Internazionalak bere komunikatuan gogorarazi du, CAFek 2019tik parte hartzen duela proiektu honetan, Shapir israeldarrarekin partzuergoan, eta salatu du linea berriak Israelgo lurraldea eta Jerusalem ekialdean legez kanpoko asentamenduak lotzen dituela, 1980an okupatutako lurralde bat, Nazio Batuek eta Europar Batasunak onartzen ez dutena. Horregatik, erakunde horrek CAFi berretsi dio, bestalde batera begiratzeari uzteko eta proiektu horretatik erretiratzeko. Gogorarazi du 2024an Komsa enpresa kataluniarra partzuergo batetik erretiratu zela Jerusalemgo tranbiaren linea urdina eraikitzeko eta aste honetan ziden horrek iragarri zuela Israeli altzairu salmentak etengo zizkiola.
Erleek munduan eta gizartean izugarrizko garrantzia dute, gaur egun ordea erleek bizirauteko zenbait arazo dituzte. Matxin Jauregi Balerdipeko erleak proiektuko erlezainarekin batu gara erle munduaz gehiago jakiteko. Erle gaur egun bizirauteko gizakion laguntza behar dute eta horretan dihardu Matxin Jauregi Balerdipeko erlezainak, berekin batu gara Bedaion erle munduaz gehiago jakiteko. Nik uste hasieran garrantzitsua da esatea erle basatia gaur egun ez daola, gaur egun bizian erleak erlauntzatan biziela eta erlezainen esku biziela. Oin arte azkenen kulturalki erleak garrantzia handia zeuken batez argizariakin lotuta. Erleak argizaria sortzeunez argia mantentzeko modu bakarrenetariko azalako kandelakin ez. Eta gaur egun erlea basatiki bizi eztanez, gaur egun erleak dauken funtzio garrantzitsuna polinizazioa. Eta polinizazioa azkenen da landaren arteko ernalketa bat. Gure elikagaian eguneko 75 esatea erleek polinizatzen dutela, eta kontuk zenbat frutal eta zaigan hitzeiten batez, erleak dauken funtzioa hor, ernalketa hortan. Eta, lehen digonea asko aldatu da, lehen erleak naturalki jozein harri azpitan, arbol azpitan, arbol ipurditan, erbizulotan itezituen kabik, eta hortikan biltzezan ez dira, gaur egun erlauntzatan dauden partetikan, guk edo erlezaina zainduko ez balo, erleak ezingo lukela biziraun. Ni Balerdipeko erlezaina naiz, gutxera eraindela 5 urte inguru hasintzan erlezaintzan, kapritxoz 2 erlauntza jarri nituen, etxeako eztia ekoizteko helburuakin. Bizkat erlean ziztadak engantxatuta zain duna esan, hasintzan erlezaintzan bizkat gehiago ikasten, aurreneko 2 erlauntzak hilintzaizkitela, ez duen jakintza handik, ikastaro bat edo beste inon, eta bitik 4, 5, 6 erlauntza zikotzen junitzen, eta gero beste lankide Inaxio Garin, gaur egun bion artean Balerdipeko erleak sortu denon, behire bai, egun batean esan etorri probatzea zaiz eta gustatu zitzaizkion, behire bai ziztatu ziren, engantxatu zen, behire animatu zen, eta proiektu nahi bizka zentzu ematen jun ginen, afizioa, ofizio bihurtzeko fase hortan. Gaur egun erlezaintzatik bizigia, toki desberdinetan dazkau erleek kokatuta. Erlea zitzaiten nahi garen erlea erlauntza bat, erle talde bat da, umesare talde bat esan nuke. Erladi bat, erlai horiek dauzkeu, Euskal Herriko toki ezberdinetan, hegoalden adibidez Tafaian eta San Martin diuntzen, gero Sakanan adibidez Lizarragan, gero ja pixkat udazken abidea Gorbei aldea jutega, Arabaldea, Arabalderetikan Zuia herritikan sartuta, eta gero beste erlategi Gipuzkoan. Bedaion Balerdi azpin, hemen hasi nintzalako, beste alzizurkien, eta ikastekitan bai euki izan ditu. Eta, horren helburu batetikan loraldi ezberdinakin jolastea, azkenen ezti ezberdinak edatzeko. Ez talako paisaia azkenen da ezti baten reflejatzean lore guzti horiek. Azkenen Bedaion doden loraldik, hasi udaberriko, hasi sahatxatik gutxi bera, sahatxa aurretikan urritzatik hasi eta udazkenen, mentakin bukatu arte dauen lore hori denakin biltze duten 1000 lore bat, izango hiltzeke, eta gero aldiz, egoaldea junezko, Gipuzkoan nek ez topatze iteon loraldik adidez, Erromeroa, Ezkaia, Eskogizoa, loraldi batzu hemen arbetez zidera. Horren helburua, batetikan paisaia ezberdin horiekin jolastea, eta aldi beren, klimak bai, laguntzea. Hemengo ezti aldi batek faiatuko alu, bintzat beste batekin, gure, ekonomia, bintzat mantendu alizatea. Nik uste hartzaia esateko bezala, zen barri dauzkezu, gure gasunte, zaila da nik uste kontatzen, zenbat erlea dauzkeun, atetikan erlea ugaritzeko modua erlakume ateatzea darako, edo zein egunetan ateatzeko erlakumeak, gaur 10-12 atera ditzazkeu, bihar 5, hil egun batetik beste ere hil daitezke erlek, azken erreginak galdu ezkeo, umezurtz gelditzerako erlauntza hori, Horren ez nuke jakin gazen mazken, momentu da izan lehizke 200 produzionetea, 200 erle produzionetea, edo gehiago edo gutxio. Eta horren urtea da, helburua bintzat pixkat erretan gora egitea, neurria hartu gainean, iristean toki arte. Erleak talde handietan bizi dira erlauntzatan, eta bakoitzak funtzio jakin bat betetzen du. Euren biziraupena taldearen antolaketan oinarritzen da. Erlea oso langilea, erlean lananik 2 fasetan banatuko genuke, batetik barruko lanak, erleatek 40 egun inguru bizia, 40 egun horietatik bere bizitza erdia erlauntza barrun igual pasatzeko. Orduan, jaiotzea, abaraxka baten jaiotzea, abaraxka bere gelatxoa jaiotzeana, erregin batek arrautza bertan erruteu,
arrautzai esklosionatzea, larba bihurtzea, larba linfa, prelinfa, eta erle jaiotzea. Jaiotzeanen, abara eskatik atera eta bere gela garbitzen hastea. Abara eskabea garbitu, bere argizari ondarra txukundu, ondoko erlea jaiotzen lagundu, eta barruko lan horiek. Gero ja, eskat, hastea bere aizpak izango dianak elikatzen. Esan du, larba gaztek elikatzen. Larba adin tarte txiki baten jalea reala manzaia, erregin jalea. Erregin jalea buluko glandulu bat edisortzuten esne modukoa da. Esne hori ematea elikatzeko, edo polena, edo beste aizpak pasatzeien ez tiondarra horiek. Horrez elikatze duten ondoren, ja pixkat erlea heldutzen dijoan aien, ja bere gorputza garatuko dago, indartsuko dago, eta hori askoriak bere kanpoko lanak. Kanpoko lana da, batez ere polinizazioa. Polinizazioa da landaren arteko eta erleen arteko simbiosi bat. Loreak nektarra eta polena emateio, nektarra da ezti bilakatukoan urgozo bat, eta polena aldiz erlean proteina iturria. Orduan, erlean lana hoi biltzea, horri esker lore polinizatu iteia, ernaldu iteia, eta aldi beren behintzako elikagaia biltzea. Ja behin erlea zartzen juneien, azkeneko lana dia erlauntza zaintzea, erlauntza baten sarrera neotean erle hoiedia gutxorera heldunak. Azkenen behaien kontzeptua, helburua da, ia aurreti behintzat zarra hilda dira, gazteko hainikan, badaukalako bere 25 eguneko lanaldi hoi edo iteko. Aldala behintzat saiatzea zarrak izateko, agresibonak, beti ziztatzeko zaidunak, zarrak izatea. Eta gure lana, erleen erritmo hoi, ulertzea, erleen dinamika hortan sartzea, eta erleen dinamika hoi ez oztopatzea, eta aldala baliatzea gure ekoizpena ariketa altuna izateko, eta erlea aliketa osasuna txuna mantetzeko. Erle osasuntxu batek horrek emateko ekoizpenik altuna, hoi da errentagarena o rentablena, edo balio ekonomikoa ondina atera ezakena, erle osasuntxu batek. Orduan, nola zaindu erlea? Erle zainana, azken erle hoi zaintzea. Zaintze hortan sartzea, tokia behartu denen tokia ematea, erreginkabik dauzkenen erreginkabi horiek baliatzea gure erlakume berri bat ateatzeko, edo puskatzea ez bazaigu interesatzen erle horrek aldeitea. Barroa dela, 85. markadan ingurun sartu zen akaro txiki bat, erlea ikaltetzeiona. Horren ez da tratamenduik horrekiko euneko egineanik, horren erle zainak hori kontrolatu alizatea. Gero, loraldik ulertzea, azkenen loraldin baitan erleen dinamika horrek hartzeun manejo keskatzitunak inari izatea, eta gero, horren espezien baditzaia horien gatikan, aliketa otona estea. Azkenen listorra xeara 2008 ingurun sartu zen, eta listor horre egiteuna, erlea janez elikatzea, eta guk, hortare egokitu barraukeu, erlea momentuz ez da gai beha bakarrik horri aurre egiteko, barroa bezala xe, eta hortan hoie dinamika bidena aliketa gotona ulertzea, eta ez molestatzea, eta ekoizpena aliketa egokina bideratzea izango gurela. Erleak munduan eta gizartan duen garrantzia ezagutzen joan dira. Kultura, gastronomia, paisaia, kosmetika edota osasungintzan topa daiteke erle zaintza. Azkenen erlea biziduna izan arren gutzako produktua sortzen makinare beha da. Orduan, makina hori ondo dotea, emate izkiona produktu, gama desberdinetako produktuk, edo produktu gordinak, adibidez produktu gordinetan izango genuke eztia beha, ezti gordina, argizariare produktu oso interesgarria, gaur egun kosmetikan asko erabiltzen lako. Lehen kandelak egiteko erabiltzen, argia mantendu izateko, gaur egun kandelak ez dute onbosteko funtzioik, baina lehen erabiltzen da, guainik gaina bada ohitura bizkat. Polenare bai produktu gordin bat ezela hartuko genuke, azken polenare jaso daitekelako erleai. Beti kontu neuke gara jaso daiteken hori dena, izan behar dula erleak eman dezakena. Azkenen gehiagik entzea jau, gure makina da gure mantendu behigun hori, gabezik sortzen dena estea eta gaixotu dike, hil deike, orduan hori dena neurtzea zenbat hartu eta zenbat ez. Azkenen nahi ez guken duite jau. Edi esate gutzako egokina izango litzekela norbaitek erlek zaintzeatik bakarrik ordaintzea eta erlei ezkendu behar izatea, baina azkenen guk hemen bizi ganez, produktua ere balio bat eman barago. Produktu horrenetan esan dizutena eztia, polena, argizaria eta propoleoa izango dike, erregin jaleare badau, momentu ez gai erregin jaleek ekoizten, lana teknikoa, eta momentu guri ez digu ematen hori ekoizteko, eta gero ganadua behareai produktua izan dike, azkenen erleak jendeak behar du, jendeak ikuste du erlea dauken garrantzia, eta erlean garrantzia edukitzeko, maitetik erosi barra du erlea, erleen ekoizpenare izan daike produktu interesariaz. Momentu guk ez dugu gehiagi saltzen, gure bai, erleat egiten gora egiten eikelako, baina izan daike aurrea bidea, produktu oso interesarria eta
jendeak inguru desberdinetan erle jarri ahal izateko. Gu hasi ginen, guk erresago ikusten nostra, erlezaintzate biziko da. Datu eta biatezko igual Gipuzkoan hogei erlezain profesionalez gaude, eta bizileiken ofizioa da, baina erleak gaur egun gerozta arazoa eguzke, kutsadura diez arazo handia eta bihurtzen, esan dituen espezien behitza joiek kalte handia diteute, eta lehen erlezaina erlei esker bizi zen, gaur egun erlea da erlezaina esker bizi den, aurrun erlea biziri mantentzea lortzeunak eta toki egokia zuten, nik uste bertatik bizileikela. Ondo bizileike, asuntoa, lana estua dela, denbora asko eskatzeula, eta dudigabe produkzio kostuan azpidikan saltzea, gaur egun ez dira, ez talako kontatzen sartzeian orduko puruk. Hor bada lanketa handi bat, eta gure helburua bisita giatu eta pixka divulgazio bidez, bintzat produktoi gain balioi eman alizatea, jendeak edo guke bai, duinki erlezaintzatikan bizi alizateko. Azkenen divulgazioa parte desberdinetan maratzeu, batetik formazio bidez, formazio izan balitzeke oinarrizko erlezaintzako ikastarok, edo zein etxetan bi erlauntza jarri nahi ditun batentzako formazio motxo batzuk esan nuke, denboraldi udaberrikoa eta udazkeneko ikastarok izatea, eta horrek laguntzuna erleoi martxan jartzen, ez dizu bermatzen erleoi biziri mantenduko zela, oinarriko basiko batzuk, bintzat nola mantendu edo nondik antira jakiteko. Goia gutxorera divulgazioan parte bat eskaintzi jona, eta beste izan biltzeke bat, azoka eta bisita giatuk, iraietik apirila bitarte gutxorera azoka neotegat, Tolosako azokan, larumatero, eta hor, saiatzen ez di kultura hori bultzatu ahal izateko, ez di desberdinak atera eta ez di desberdin horiek dastatzeko aukera ematen azoka, pixka behin bere izgarrik, ezaugarrik, esan ez, zeluraldian, ze garaitakoa dan, kristalizazioa, dozkeen ezaugarri desberdinak, eta bestetik bisita giatuk, apiriletik iraia itarte udazkena itarte, gura aldia laguntza egunetan, larumado bizitan itite bisitak hementxe, Bedaion, eta honen helburua, gertutik egun batez erlezain izatea da udoko egun lema o leloa o zein nola esan. Eta honek iteguna, pixkat ez dastaketa batekin aztegea, pixkat kokatu nun gauden, geografikoki, Bedaion nun dagoen, eta hemen loraldi gulertuz, ez di batzuk probatu, eta gero ja pixkat erlezaintzako datutan aztegea, erlauntza baten bizian individuok, erregina, erlemandoa, langilea, bakoitzan zer eginak, eta hoik azaldu ondoren, dena traje jantzi eta erlategia jotzea, pixkat teorikoki entzun deun horiena, bisualki ikustea. Gaur egun erlek bizirauteko zenbait arazo dituzte. Horiala erlezainak beharrezkoak dira, baina geroz eta erlezaintza proiektu gutxiago daude, naiz eta horiek erlauntza gehiago izan. Zer nolako etorkizuna espero da beraz? Buelta matea, ez da posible da honi buelta matea. Egia hor badaula erle beltzazleen elkartea, erbel izen eguna. Erbelen helburua da erle beltza, dala bertan egokitu daun erlea, Apis mellifera iberensis, erle horren mejora genetikoa ditea. Honen mejora genetikoa horren barrun ulertu erraukuna erle arraza hau erakargarria egitea, bai ekonomikoki eta bai sozialki. Ez izatea horren agresiboa, jendeak erle gehiago jarri alizateko, azken erleak ziztatu iteu, gerozta erle mantxoakin, gerozta guztu gaitaranen, horren toki, baserri bueltatan errexago jarri leike. Horren helburutakoa da horrena erle goxoa izatea, eta liberen ekoizpen alderritikan errendimendu gona ematea. Hoiek kontun hartuta, lantzeian beste ataladia, gaur egun esaten diteun barroa akaro txiki horren kontrako, alde positibo dauzkenak lantzea, garbitasuna, barroa kentzeko gaitasun naturaloi daukean erle horiek identifikatu eta horiek azten jarraitzea, helburua genetikoki erleik indartsuna edo mantendu alizaten, eristorrasiarrakin berdin eta mantxotasuna, lasaitasuna, gehien badia, erle erakargarri bat, bertako erle arraza erakargarri bat, hobetu alizateko, kanpoko arrazan inbidik ez egitzeko, azken hibridazioa arazo bat bihurtu da, beste arazo bat, erleena, erle gerozta da mantxo bat, gerozta egokigo batek nik uste erle zaintzan hastea ere bai lagundu dezakela, eta liberen hasitako horiek erlen mantentzea ere bai, arrazoietako izanengoa, genetikoki erle indartxu bat daulako. Nik uste etorkizuna mejora genetikotik ikustet, eta beste aldetik ekoizleak kontsumitzaileak kontzientze izatea, zer den produktu egin atzen, bintzat ekoizleak ekoizten jarraitu alizateko, eta bertatik bizi alizateko, etorkizuneko ekoizleak bertatik bizitzeko autua egiteko.
Iritsi gara maierara, Momak taldearen eraldatzen kanta dator orain, San Ferminetan ikusiko dugu elkar, asteburuna pasa. Argi ugari ez da geri, agurtu egin ginen momentu horretatik, itzalitzelak badatoz, nire gana etorkizunean proiektatuz, etan ere zure falta somatzen dut. Zeharkatu zainbat odei eta ostarte, elkarri emandako bizi bultzadaren menpe, hainbat gauza bizi eta gero, inspirazio iturri, ispilu eta zutabe izan zarelako, hemen ere zure falta sentitzen dut, ezagutu zenun nire bertzioak, mindu egin bazitu zure itxaropenak, betezin izan banitu, baina nik ere zuk bezala eraldatzen jarraitzen dut. Margoekin egindako paisaietan, urtanta batek lauzotuzun gure hortzimuga, bertan mamuekin dantzatu nun, egun sentirarte baina gau horretan betiko liunduzun, etan ere zure falta sentitzen dut, ezagutu zenun bazintu, zure itxaropenak, betezin izan banitu, baina nik ere zuk bezala eraldatzen jarraitzen dut, sentitzen dut, eraldatzen jarraitzen dut, sentitzen dut, eraldatzen jarraitzen dut.